aste batez eta iaia guztiz behartuta dakazu lehendakari txapelketan garaipena, oraindik azkeneko lasterketa falta da, garaipena gaur bai ia konfirmatuta dakazu. Nola junda gaurkoa? Gaurkoa izan da lasterketa pizkateroa, oso ondo sentitu naiz azken aurreko igoera izan ezik, azken igoeran oso ondo sentitu naiz eta lortu gindu laugarren postu bat, gertu egon naiz garaipenetik, baina bueno, azkenean laugarren eta puntu gehiago ateratzen dizkiot bigarrenari, beraz pozik hori zelako helburua. Baina Laranja Zaratago garaipena nahi dezue, baina eskapu egiten dezuen momentuz. Beti garaipenaren bila gaude, taldere bai beti lan izugarria egiten, gaur beste behin, baina ezin dugu edo ez dugu garaipena lortzen, bi lasterketa falta dira eta saiatuko gara lasterketa edo garaipena lortzen. Txigatik eskapu egiten dezue gaur, baina beti hor hurbil, baina arregin supongo ezin izan dezula. Igual pizka bat falta zait irabazteko, garrantzitsuena da lehiako hor izatea, hor egotea beti eta igual egunen baten garaipena etortzen da. Zorionak. Eskerrik asko.